Orduan, aurreko urtean bai aurkeztu genuen gazteontzat deitzen den proposamen bat, egiten zuena analisi bat zein den etxebizitza, lana, hezkuntza, harremana, osasun mentala, saiatu ginen guztien inguruko analisi bat egiten, eta hori burujabetzaren beharrarekin lotzen, eta bai EH Bildu mahai gainean jartzen ari den alternatiba ezberdinekin lotzen, eta bestetik ikusten genuen behar genuela kaleak berriro hartu, behar genuela ilusioa, behar genuela indarra, eta hortarako dinamika bat abiarazi behar genuela, ez dela maiatzean aurkeztu genuna isunen auzi guztiarekin bat eginez independentziara. Dinamikaren helburua izan da, agian adibide gai bat da, baina batzuen kamisetatuk independentzia, baserik atera zituna, ez? Eta kamiseta horiek identitate bat ja sortu zuten Euskal Herrian, eta ja belaunaldi oso bat markatu zuten zerbait izan zen. Horrelako zerbait bilatzera jun behar ginela, ezta? Orduan, dinamika hori abiarazteko prozesuan geunden, justo isunen kontu guztia gertatu zenean. Eta beste alde batetik, Elorrion, egin genuen oain dela 2 urte topagunea, eta erdigunean jarri genuen mezu zentrala ere zen bizitzeko modu bat, ez? Bizitzeko modu bat Euskal Herrian beste modu batera harremantzeko, ikasteko, sozializatzeko modu bat behar genuelaren beharraz, eta hori lortu genuen oso gure proiektu politikoarekin edo gure estrategiarekin. Orduan, bai ikusten genuen pasaginela ja beste estadio batera, eta ja geundela gehiago masak aglutinatzearen terminoetan, eta hori zela oraintxe bertan ernaik zeukan egin behar nagusia.